Arratsaldeon guztioi, gaurkoan ere elkarrizketaren tartea irekiko dugu Amaika Telebistan eta gurekin Raquel Goñi izango dugu. Hainbat dira, azken asteetan COVID-19 gaitzak eragindako izurriteari aurre egiteko saretzen eta zaintza lanak egiten ari diren herritarrak. Modu ezberdinetara eta behar izan diferentetara egokituta. Raquel Goñik bere etxean 3D inprimagailua dauka, are gehiago YouTubeko kanala ere izan badauka eta beste hainbat herritarrekin batera COVID Euskadi taldea sortu dute. Telegram bidez elkar komunikatzen dira eta besteak beste biserak eta begi babesak ekoizten ari dira. Horrekin, ba besteak beste, taxigidariak, supermerkatuetako beharginak edo baita ere erietxetako profesionalak hornitzen dituzte. Jakin badakizue, epietako eskasia dagoela, babeserako materiala behar dutela profesionalek, osasungintzan aritzen direnak, bai erietxetan zein ospitaletan dabiltzan profesionalak, farmazilariak eta besteak beste oinarrizko zerbitzuak egikaritzen dituzten hainbat langilek horrelako erramintak behar dituztelako. Eta horrela modu voluntarioan eta auzolanean praktikoki 1000 lagun baino gehiago jo eta zu ari dira besteak beste begi babes hauek ekoitziz eta euren komunitatetan, euren auzoetan, Raquel Goñiren kasuan Bilboko Errekalde eta Irala auzoetan elkarbanatzen ari dira ezinbestekotzat dituzten profesional horien artean. Ekoizpena etengabekoa da eta onatz gaurko elkarrizketa. Bueno, Raquel, orain audioak funtzionatzen du eta hori, galdetu nahiko nizuke, biserak egiten ari zarete eta nondik datorren ideia eta zer egiten ari zareten zehazki. Bueno, España mailan mugimendu bat hasitzen, Resistencia Team izenekoa, hasiera batean hasi ziren respiradore baten diseinuarekin, jende desberdinarekin, ingeniariak, irude adituak eta bar, eta ikusita erabiltzaile asko gaudela, maker asko gaudela irudedin metxetako impresorekin gure etxe eta gure bulegoetan, pentsatu zuten guri eskatzea nolabait ere zuk esan duzuna bisera batzuk babes bisera batzuk egiteko batez ere pieza bat, ez? Orduan deialdi hori iritsi zen Euskal Herrira eta bai Nafarroan eta bai EAen bi talde osatu dira, bere izena COVID V eta derekin, kasu honetan EAekoa COVID Euskadi da. Eta bueno, Telegram bitartez deialdia zabaldu zuten eta gaur egun esango nuke 1100 maker inguru gaudela EAeko taldean bolondres moduan, eh? Eta zentzu horretan, bueno, guri eskatu digutena da biseraren pieza bat egitea. Bakit ikusten den hemen pieza hori, bisera plastikozko pieza hau da. Pieza honeri jartzen diote beste pertsona batzuk plastikozko pantalla, nolabait ere esateko, eta goma batekin bermatzen da bisera ez erortzea. Kasu honetan, gu Rekaldeko talde edo azpitalde batetan ere voluntario lanean gaude, eta orduan zentzu honetan gu espreski ari gara egiten Rekalde, Irala eta inguruko kolektibo batzuentzat bisera hauek, ez? Batez ere osasun zerbitzuetatik pixkat haratago maskarietarata iristen ez direnak. Gaur behintzat adibidez hasi dira supermarkatu batean erabiltzen, helarazizkiegu. Egia da egoera oso larria dela eta eskariak batoki denetatik iristen zaizkigula, eta hori bai, Bizkaiko taldea adibidez hasi da ospitaletatik, ospitala handietatik, eta lehenengo banaketa atzo edo jaso zituztela edo herenegu ja galdu ditut egunak, ja. 1500 bisera jaso zituzten eta horien banaketa egin dute hori, Saleloi,
Basurto, hainbat toki eta baino egia da, oso gogorra dela ikustea eskasia epi edo babeseko sistema hoien eskasia zelakoa den, eh? Eta pentsa, ospitaletara ez badira iristen maskariak eta horiek, zer iristen ari den, ba, nagusien etxeetara, residentzietara, etxez etxeko langilei, adibidez, ambulantzietako base batetik eskatu dizkigute. Orduan, bueno, ba, gu ari gara bolondres moduan, hainbeste jende ba esan bezala, eta, bueno, hor ditugu katxarroak hor atzean, makinak, irude dimentsiotako makinak, eta bakoitza alduen moduan, dinotze, kasu honetan guk YouTube-en kanal bat daukagu eta erakusten ditugu makina hauek, eta horregatik dauzkagu hainbeste, bai, bestela ere badago ba partikular jendea ba, etxean duenarekin txiki batekin ba egunero bi edo hiru egiten dituena eta bueno hau donazio moduan ematen dira. Kasu honetan bai barkatu. Bai, jarraitu. Gure kasuan adibidez ba produkzio komilen artean handiagoa egin dezakegunez lagunei bai eskatu genien ze lagunek lagundu nahi zuten eta lagunek plastikoa edo goiko bobina hoiek hoien donazioa egin digute. Batzuk esan ziguten ja diruan egenuen, dirurik ez dugu nahi, ez da dirurik onartzen mugimendu honetan, baino bai gure kasuan behintzat eta gero Euskadi mailan ere bai materialaren donazioak onartzen dira. Orduan guk eskerrak eman bar dizkiogu talde eta inguruko lagun pila bateri hori ba bobina hoiek justo orgoian ikusten diren hoiek ba donazioak direla. Bai, Raquel, zenbateko ekoizpena egiten ari zarete egunez egun, aipatu duzu, makinak dituzuela, eta horrek laguntzen duela, produkzio handiagoa egiteko, baina batetik, zuek zenbat egite dituzue errekalden, eta ia posible zenukeen datu aproximatu bat ematea, ba, ea emaian edo egiten ari den zuen Telegram kanalean, imaginatzen, konpartitzen direla ekoizpen volumenak, eta bar, eta más o menos bataz bestekoren bat badaukazue? Ba, egia esan aurrekoan irakurri nuen hori, lehenengo batuketa horretan, lehenengo bilketa horretan, Bizkaian 1500 jaso zituztela, baina egia da hor ere logistika arazo txiki bat sortu zela hasieran, ze azken finean bakotxa gaude gure etxean produzitzen, bizera horiek etxetik jaso behar dira, norbait etorri behar da baimenarekin, gainera mugitzeko kaleetatik, eta hasieran diaren zerbitzua hasi zen etxe jasotzen ba, gure produkzioa Bizkaian, baina gero, karo, monstruo bat da hori, ez, pentsazazu azten baldin batzara, ba, zirbanatik, ez dakit esaten, basaurira ino, etxe jasotzen, eh? Orduen, sartu dira beste banatzaile batzuk, Natex enpresak ere bere laguntza eman du, eta badakit gaur ari direla, ja, taksistak Bizkaian gure produkzioa edo nola baite ere jasotzen. Konkretuki gure kaldekoa pertsona bat etortzen da gure bizera horiek jasotzera, ez? Baina, pentsazazue, zer den, ostiraletik ona horrelako mugimendu bat sortu, antolatu, eta gero, bueno, borondatea dela izugarria, baina gero arazoak ba, sortzen direla, ez? Eta Telegram kanal batean ba, hori dena bideratzea, ez? Ba, hiri makina apurtu zait, zer egin dezaket, ez hau eta makinak konpontzeko tokia. Ez da taksista etorri, non dago taksista, bueno. Orduen, COVID Euskadi eta COVID Bizkaia sekulako lan egiten ari dira, bost egunetan nola baitera esateko guzti hau koordinatzeko, eta, bueno, pixkanaka ari dira ba, teklak harrapatzen edo topatzen guzti hau aurrera eraman izateko, ez? Eta pizkanaka ari gara iristen duki denetara, ez? Ba, iritsi dira Galdakao ospitalera, Txagorritxun ere, bueno,
saiatzen ari gara edo saiatzen ari dira pizkanaka, bueno, behar horiek ez dakit osatzen edo tokietara iristen gutxien. Bai, Raquel, aipatu dizkiguzu makinak, ikusten ditugu, bobina goian. Zeintzu dira behar dituzuen materialak, hau ekoizteko behar dituzuen materialak? Bueno, ba, hor agerian dago plastikoa, hori pla deitzen da, pla bobinak, baina horrez gain ere bai lan egin behar dugu, edo jendeak lan egin beharko luke, maskarilla, guante, ondoren behin horratzean dagoen base horretan, base hori bero dago, orduan. Segiduan atera behar dira piezak bero hori faltzeko eta kontaminazioa ekiditeko eta zip bolsa hauetan sartu behar dira ere bai. Pentsatzatue dendak itxita, bueno, dendak supermerkatuak ez, baino material asko lortzeko dendak itxita daudela. Orduan ari gara ba pizka bat hori ba adibidez gomak, ez? Ba, badago modistaren bat, hortik barrena goma sobratu zaiona, edo, bueno, ari gara alduguna egiten, ez? Eta, bueno, adibidez, pantalla hauek ere bai, hau PVC pantalla bat da, alau tamainakoa, bueno, beharrak nahikotxa daude, baina egia da ere elkartasuna izugarria dela eta zentzu hortan, bueno, badakizu, badakigu Euskal Herria zelakoa den eta, bueno, pizkabanak araidera iristen ba, toki denetatik eta donazioak egunero sartzen da jendea Telegram kanalera esatera ba ni badaukat hau edo ni badaukat lagun bat edo zentzu horretan, bueno, hartu dugu abiadura izugarria. Eta aipatu zu moduan ere, harrera oso naizatzen ari da, eta edatzen ari dela beste sektore batzutara, supermerkatuak aipatu dituzu, taxilariak, eta nola baita oraindik ere, eta bueno, kate, produkzio kate erraldoi horretan, ba, asko esposatzen diren erakusketa handia edo arrisku handia daukaten sektore horietara. Bai, ba, jo, ez, beldurra ematen du pentsatzeak adibidez, nik asko beldurtu egin hau, etxez etxeko udal langileak nolabait ere esateko ez, nagure nagusiak atenditzen dituztenak, etxetik etxera, hau da, etxe batera joaten dira, janaria prestatzen diote, beste etxera joaten dira, bestea atenditzen dute, hor, hola, egun berean, etxez etxe, ba, gainera, arriskuko taldeekin lanean, eta ez daukate babesik, ez daukate maskarillarik. Orduan, zentzu horretan, detektatu behar dira kolektiboiek, eta bueno, gutxienez gure laguntza eskaini, eta hortan ari gara. Bueno, Facebooketik eta zabaldu ditugu ere bai, ba, hortan ari garela, eta jendeak, bueno, hasieran lotxa pizka batekin, baino ez da lotxarik izan behar, eskatzen ari dira babes sistema hori, ba, residentzietatik, bueno, eske kolektiboak asko dira, gaur entzun dut ere bai, farmaziak ez daudela arrisku taldearen barnean, Orduan, bueno, farmazia batek ez badu prioridadea ez dakit nor daukan, bueno, ospitaletatik aparte, baino pentsatuz gaixorik joaten garela botikan bila eta botikari horrek ez daukala eskubiderik edo ez dagola lehenengo maila horretan babes sistema bat jasotzeko, nik ez dut ulertzen zer gertatu den hemen. Eta egia da gu ez ginela honetan ibili behar, hau da, hau Txinatik zetorren, Txinan ikusi dugu zer gertatu den. Nik ez dait buruan sartzen nola agintariek ez dute provisio hori egin, batetorren, bagenekien. Beno, esan dezakezu, bueno, baina igual ez da iritsi, bueno, babestu gaitezen, zaindu gaitezen, eta gero, espantuen milioi bat maskarilla, eta espantu behar, pues bueno, erabiliko dira edo botako ditugu, baina hemen gertatu dena, sinaz gaitza da.
Baiz, Raquel, azken batean egiten ari zarete instituzio publikoek bermatuta izan beharko luketen lan bat. Eta gainera ikusten ari gara etxe bateko sotoan edo etxe bateko gelan antolatu daitekeen sorkuntza prozesu bat dela. Ez dela kate industrial erraldoi bat behar, baizik eta ikusten ari gara ingenioarekin, ba, nolabait ezagutza minimo batzuekin eta prebentzio neurri oinarrizkoekin sorkuntza hau martxan jarri daitekeela, ez? Hori da, gusten dute, bueno, ez da gure esku, ez dute gure esku utzi ere, nolabait ere gure laguntza eskatu dugu, ez? Baina gure esku dago desinfekzioa, hau da, guk entregatzen ditugun piezak ere bai, desinfektatzen ditugu. Lixiba pizka bat uran diluitu eta pieza lixiba pasatzen diegu. Era berean, gure babes sistema hauek jasotzen dituztenei esaten diegu, ez erabili hori bakarrik. Hau da, ez badutu besterik, ba hori bakarrik jarriko dugu. Baino, maskarilla ere izatekotan erabili biek. Azken finean, gurea ez da sistema industrial bat. Dinot, sistema industrialak baditu bere kalidade, sistemak, duen, gu eskaintzen ari gara hori, baina hori jendeak ere jakin behar du, ba egunero desinfektatu behar duela, besteak iritsi arte, opeintzat, eta ja ekiditen dugun kontagioa nolabait ere guk eskaintzen diogun baliabide hauekin. Bai, Raquel, zentzu horretan instituzioaren batetik zuekin harremanetan jarri dira? Azken finean, ospitaletan eta sartzeko, ba, ezin gara elefante bat bezala sartu, ez? Eta orduen bai, badakit COVID Euskadi dagoela osakidetzarekin kontaktuan, eta irakurri nuen ere bai, osasun bideak, ba, eta esku sartu modu negatiboan, baizik eta ez kontaktuan jarri zela eta ari dela osasun bideak produkzioa etetea eskatu zuen sistema aman komun bat adostu arte eta gero ere bai egia esan bizera gu hau produzitzen ari gara baino modelo asko daude. Orduan hori ere bai adostu behar da, ba zein da egokiena ekiditeko ba birusa pasatzea, Orduan osasun bideak jo du bideo horretatik, han gelditu zuten produktua eta ezakiz berriz hasi diren eta EAen bai ba kontaktuan jartzen da dagokion autoritatearekin, ba ezakiz nagusien residentzia batekin ba, kontaktuan jartzen da lehenago baimena eman dezan. Ezin gara, hori bai, ba, supermerkatuak eta farmaziak eta dendak eta lakotokietan ba, ba, besteri gabe eskatzen dizkigute eta ematen dizkigu, baina beste zentzuan ere badaude autoridadekin kontaktuan. Bai, eta zuk aipatu duzu, Errekalden eta Iralan bereziki ari zaretela lanean, Bilboko beste auzo batzuetan ekoizpen egiten ari direnekin ere hartu eman zuzena daukazue, udalaren partetik deirik jaso duzue? Bueno, nik ez dut ezer irakurri horren inguruan, horrek ez du esan nahi ez dagoenik, baina esaten den betala nik ez dakit dagoenik. Eta beste taldeekin harremana zuzena ez daukagu dinote, bai sartuta gaude Telegram talde berean Bizkaikoa eta irakurtzen dut egunero Bilboko beste makerrak ere jotakeari direla, baina gu harreman zuzenena daukagu ba Basurto, Irala, Rekalde eta San Adrian Miribilla hor talde txiki bat daukagu. Eta ikusita Bizkaiko taldeak hartzen zuen dimentsioa eta bueno, ja hor jende piloa dagoela eta 4, 5, 6, 10 gutxiago talde horretan ez duela eragin handirik, baia sartu gara gehiago lokala, aktuazio lokala egitera, ba, nolabait ere mostro handi hori ba igual iritsiko ezen aktuazioetara, Bai, eta zentzu horretan Raquel
bueno, ikuspegi komunitarioa, elkartasuna, beste sare mota bat ere bada, eta baita ere azkenean jartzen duena egunotan behin eta berriz komentatzen ari garen elementu bat, eta zaintza erdigunean jartzea, eta zaintza lehen lerroan dauden horientzat, ez? Aipatu dituzu farmazilariak, taxi gidariak, supermerkatuetako langileak, eta azkenean beharrezkoak diren zerbitzuak ematen ari diren profesional horientzat, eta azkenean lehen lerro horretan oso oso arrisku faktore handietara gerturatzen diren. Da, Azkenean ari gara hitz egiten kurbari buruz, kurba horreri buelta eman behar diogula, eta goruntz beharrean beraka hasi behar dela, baina gero ikusten duzunean, batzuk diozuna, arrisku talde handiekin harremana dituztenekin lan egiten duten kolektiboek ez dutela babesik, orduan nola eman behar diogu kurba honi buelta, ez da? Osasun etxe batean edo ambulategi batean ez izatea babesik, non eta gaixo guztiak ara joaten garen. Teorian deitu beharko genuke, baina jakin badakit joan egiten garela zuzenean ambulategira eta urgentzietara deia egin baino lehenago, ez? Hori bai, bueno, aprobetxatuz ba, gaixorik bazaude deitu lehenik, ez joan osasun etxeetara edo ambulategietara edo urgentzietara aprobetxatu deialdi hau horretarako, baino realitatea bestea da, ez? Joaten garela, eta kontaktuan edo arriskuan dauden zaintzaile guzti horiekin, horiek ez daukate baliabiderik oraindik. Ez hori bakarrik, gaixotzen joaten diren einean, gero eta zaintzaile gutxiago dago. Orduan, bueno, albisteriko beren alitzateke, gurea alde batera utzi behar izatea, eta ja benetako produkzio hori iristea. Baina bitartean, bueno, hemen txegaude ba, gerra pizka baten baten. Horaitze, hizkuntza belizista hori modan jarri dela, ba, ere gerra ematen. Bai, eta bukatze aldera, Raquel, zuen gana urbildu, kasuntan digitalki urbildu nahi duen horrek, zer behar du? Irude makina bat bere etxean, eta hortik aurrera, zer egin behar du? Beno, berez, esan dudana, Telegram kanalak hor daude, Telegram kanalean mezu bat anklatuta dago goiko partean eta hor ondo azaltzen du, ba, ze bisera egiten ari garen, pixka bat ere neurriak edo, bueno, parametroak ematen ditu, eta beste agindua egon arte, ba, hori produzitzen egongo gara. Telegram kanalean ere daude ba horritxo batzuk betetzeko, ba ni naiz ez dakin ongo, hau da nire helbidea eta hainbeste bisera ditut, ba jasotzen dutenen hau da taxia zure etxetik pasatzen denean jakin dezan zure etxetik pasada duela, ez? Orduan sistema hori da momentuz Telegramen sartzea, laguntza eskaintzea. Eta egia da, ba, ez agobiatu ezin baduzue lagundu, dino, ze jende batzuk daude, ni makina kurtuta daukat, etorri norbait konpontzera, pues ezin da etxetik atera. Orduan, lasai, badago jende piloa, eta esan bezala, bueno, pixkanaka asmatzen antolatzen. Eta gero, bai, YouTubeko kanalean igo ditugu bi bideo, bat esan ez telan egiten ari garen, baina beste bat ere oso garrantzitsua higieneari buruz eta desinfekzioari buruz, eta bueno, gonbidatuko nituzke makerrak edo pixka bat bideoa hori ikustera, egia da oso zorrotza dela eta guztiok ez dauzkagula baliabide horiek bideo horretan eskatzen den guztia egiteko, baino bueno, alden guztia ba, egin dezatela, ez? Hori desinfekzioa eta babes sistema guzti horiek oso lan hau ere oso garrantzitsua delako, ez? Eta bueno, kanalaren izena da Drone Irude
8A, hori YouTube-en. Drone, 3D, 8A. Bai, hemen apuntatzen jarriko dugu rotulo baten ere, Raquel, eta azkeneko biak labur, lehendabizikoa. Aipatu zu, bertan, bi tutorial modukoak daudela, zuen kanalean. Bueno, tutorial baino gehiago, lehenengoa da, hori, ba, non sartu, nondik heldu den mugimendu hau, ze pieza egiten ari garen, hasiera batean ere eskatu zen respiradorearen zat, pala bat egitea, eta pala horren aipamena dago ere bai, baino, momentuz EAen pala egiteari utzi zaio, orduen norbait sartzen baldin bada eta palarena ikusten badu, ez gara ari orain respiradorearen pala hori egiten. Bai ordea biserak, eta momentuz ez dira maskarillarik egiten. Badaude plantillak, badaude sistemak, baina EAeko taldea momentuz ez da horretan sartu. Egunetik egunera aginduak aldatzen dira, baino bisera hori eta erakutsi dizudan modelo hori egiten ari dira. Gerta daiteke bihar esatea, bueno, modelo aldatzen dugu, Zea, Osakidetzak eskatu digu beste modelo hau egitea. Ba ez dago arazorik. Banatzen dira eginda daudenak, aldatzen da impresorari sartzen zaio tarjeta bat, ba tarjeta horretan sartzen dugu modelo berria eta venga. Tikitaka, besterik agindu arte. Eta azkena, bada herriren bat edo eskualderen bat, non bereziki eskuak eta makersak behar diren? Ba, ez dakit, egia esan beti geratzen da enkarterri aldea politika guztietatik pixka bat eskegita. Baina hori ari nahi hitz egiten gehiago perzeptzioari buruz. Azken finean, mila pertsona dauden Telegram batean, ba, enez kapaz esateko norbaitek jarri duen jolagundu, hemen ez dagoela, baino, bueno, ni konbidatuko nituzkere bai, gu bezala, azpitaldeak egin dituztenei, ba, harremana baldin baduzue Bizkaian, zakit, herriko meikerrekin, edo eskualdeko meikerrekin, azpitalde horiek osatzea WhatsApp baten eta gu ari garen moduan maila txikiago batean lan egiten, ez? Egia da, biztanleria handiena Bilbo handian dagoela eta pizkanaka hori ari dela arrisku fokorik handiena bihurtzen, ez? Hori datuek oso argi uzten dute, ez? Basauri oso foko handi batean dago, Bilbo, ari da gero eta gehiago, baina normalena da, arraroena da orain arte gertatu dena, ez Araba egotea zifra horietan, ez zifra beldurgarri horietan. Arabako neurriak aurrera joan ahala, zifrak Bizkaian altuagoak beharko lukete. Bueno, ez dakit, bakoetxa kalduena. Egin ez dala. Hausnarketa hauekin geratzen gara, Raquel, mila esker, eta animo zuen sorkuntza prozesuarekin, eskerrik asko. Ja, laizter, esan dezakegun, material egokian, material industriala iritsi dela, eta gu berriz, etxea garbitzera eta armarioak ustutzera. Hala bedi, eskerrik asko.